Trenak 16 bagoi eramaten ditu batzuetan, besteetan berriz 20, eta helmuga Hamburgo izaten du beti. Ez dakit zein kargarekin ibiltzen den, nik tren horretan bidaiatu nuen egun hartan zaldiak zeramatzan. Ameriketarako omen ziren eta horregaitik deskargatu zituzten portuan. Zer izan ote da zaldi haietaz? Ez dakit eta egia esateko nahiago dut horrela. Apika harakina zeukaten zain hainbeste luzeko bidai batean ondorenean. Trena mantsotu egiten da zubi metalikoa zeharkatzerakoan. Horixe izaten da nire gauaren unerik nagusiena. Orduantze ipisten dut mezanotzean gordeta edukitzen dudan zigarroa, eta orduantze hasten naiz imaginatzen. Lokomotoran doazen bi gidariak imaginatzen ditut aurrena. Isilik daude, elkarri ezer esan gabe, norbere pentsamenduekin. Hasiera batean, lankide egin berrian edo, seguru kontu asko edukiko zituztela esateko, baina behin estreineko lehen hilabeteak bete ondoren, beren familia eta lagun hitz egin ondoren, zer nolako gaiak hartu aintzakotzat? Egunerokoak apika, futbola eta olako gauzak, baina ez zait iruditzen. Olako gauzez hitz egiten du jendeak, baina ez goizeko 4etan, ez lanean 5 ordu eman ondoren. Isilik doazela imaginatzen dut, beraz, agindu kuadroetarako argiei begira batzuetan, karrilei begira besteetan, karrilei begira batez ere. Ni behintzat alaze joan nintzen egun hartan, bagoietako zaldiek irrintze egiten zuten nekagabe, ikaraz bezala, eta egia esateko ni ere ikaraz egon nintzen abantara hartara ohitu artean, ezen karrilak halako batean desparekatu egingo zirela iruditzen bazitzaidan.